Veni creator spiritus, mentes tuorum visita, impresu perna gracia, que tu creasti pectora. Amen. Aleluya. Jauna zuekin. Eta zer espirituarekin. Jesus Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Jesus txalupan sartu zen, eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitz handi bat itsasoan, ur palastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz, lo zegoen. Ikasleek berarengana jo zuten eta esanazi, esanez, salba gertazko jauna galdua gera. Jesusek orduan, zeren beldur zerate, siniste gutxiko, eta jaikita, haizeari eta itsasoari agindu zien eta barealdi ederra egin zen. Eta gizon haiek harriturik honela zioten, nor dugu hau haizeak eta itsasoak ere obeditzen diote. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesus Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien, jainkoan errua lurrean azte egiten duen gizakia antzekoa da. Gizakia dagoa bez eta jaikitzen da goizean. Hazia erretzen da eta azten doa. Eta gizakiak ez dakit nola. Berez ematen du lurra guzta. Lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak bai daude gariak, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusen parabola esan zien. Zuretako batek ehun ardi izan eta bat erotzen badu, ez alda 89 garrean utzita galdutako egitea korten argitu arte. Aurkitzen duenean, lepoan hartzen dut kortik. Zerkere egiztean, lagunei eta auzo hoik esaten die. Postu zaitezten erekin, hartu dut galdu zitzaidan ardia. Aranik esan, poz ondiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten, 89 zintzoen baino. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Jesuek esan zien, inaiz egiazko mahatxondoa, eta nire ikada mahastilaria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena mozko egiten du. Eta fruitu ematen duen guztiak imatu, fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta niz duengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatxondoan ez badago. Ez da zuek ere, nigan ez da zaudete. Jaunak esana. Egin bezagun otoitz. Ondasun iturria zela jainko jauna, apalki eskatzen ditugu, gure lurrak eta lanak emankorrak izan daitezela, eta zure doaiez postuta, zure gorespena beti abez dezadula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta jainko aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren dedikazioa jaitxure dizuengan. Amen. Sancte Michael. Egin dezagun otoituz. Zure jakinduri handian jauna,
Zuk ezartzen diezu beren eginkizuna bai aingeruei, bai gizon emakumeei. Egizu zeruan beti zure sarbitzari dituzunak, lurrean gure biziaren zaintzaile izan ditzagula zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Gudaketa bat izan zen zeruan. Mikelek eta bere aingeruek burrukara deitu zuten eren sugea. Burrukatu ziren eren sugea eta bere aingeruak, baina ez ziren nagusitu. Eta geroztik, ez zen tokirik izan haientzat zeruan. Amitu zuten lurrera eren sugea handia. Teabru eta satan deritzan aspaldiko sugea, mundu osoa liluratzen duena. Amitu zituzten lurrera, haren aingeruak ere harekin batera. Eta oihu handi bat entzun duen zerutik. Orain etorri da salbamena, gure jainkoaren indarra eta erregetza, eta bere Kristoren ahalmena. Amitua izan baita gure senideen salatzailea. Gure jainkoaren aurrean gauta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute bildotxaren odolaz eta eman duten eitormenaz. Beren bizia ez baitute izan maiteago heriotza baino. Poztu zaitezte beraz zeruak eta haietan bizi zeratenak. Jaunak esana. Piztu da Kristo, aldi hartan, Jesusek Natanael beregana etortzen ikusi zuen eta esan zion, hona hemen egiazko Israelarra azpikeriari gabea. Natanaelek esan zion, nondik ezagutzen duzu. Jesusek erantzun, Felipek zuri dei egin baino lehen, pikupean zeudela ikusi zitudanik. Natanaelek erantzun, Rabi, jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zindudala, esan dizudalako sinisten aldezu, hori baino handiagorik ikusiko duzu. Eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta jainkoaren aingeruak gora eta bera gizonaren semearen gainean. Jaunak esana. Hortengo berriz ere, hemen dugu gure Aralarko aingerua. Este año, en otra ocasión, tenemos aquí a nuestro ángel de Aralar. Mantenemos la tradición, digamos que de este recorrido, que es una auténtica joya histórica, que históricamente era algo habitual, recorridos de imágenes de santos que acudían a los pueblos para bendecir, para pedir la protección, y de esta manera también se ayudaba a sostener los santuarios distintos, digamos que son como una especie de costumbres que vienen casi de la Edad Media, medievales, y la mayoría de ellas se han perdido. Una de las pocas que se mantiene con fuerza, viva, es este recorrido de la imagen de San Miguel de Aralar, que cada año visita unos 300 pueblos de Navarra. Digamos que todo el tercio, digamos, noroccidental de Navarra, prácticamente lo visita cada año este ángel. Por eso digo que es una joya histórica, algo que tenemos que tratar de conservar con todo el corazón, una cosa que hemos recibido de los antiguos y que es importante mantenerlo vivo, mantener en pie esta imagen tan significativa de San Miguel de Aralar.
Digamos que esta imagen nos muestra encima de la cabeza la cruz, y está muy unida a la cruz porque tiene también un trozo de la cruz de Jesús, traída por un rey de Navarra desde una cruzada, un Dominium Crucis. Es una imagen también que nos recuerda, porque va a los lugares, la cercanía de Dios que viene a nosotros, el buen pastor. Celebrábamos hace poco el buen pastor, digamos que no es que si no la oveja no viene yo ya no quiero saber nada, sino que el buen pastor va buscando las ovejas. Esta imagen también se acerca y nos recuerda esa cercanía de Dios. Por otro lado también es una imagen que todos los años nos trae el mismo mensaje, un mensaje que no se queda anticuado, un mensaje que siempre es necesario, un mensaje que no se pasa de moda. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. Nor jangoiko abezela, inorrez jangoiko abezela. Hoxe da, gure ingeruak urtero gogorazten digun mezu nagusia. No es el único mensaje, también la visita de San Miguel nos habla de la Pascua, de la resurrección de Jesús, es la época en la que realiza su visita, el tiempo de Pascua. La imagen de San Miguel también nos recuerda, como decía, la importancia de la cruz, porque nos está mostrando encima de la cabeza la cruz para que nos demos cuenta de la importancia grande que tiene. La imagen de San Miguel nos recuerda la protección de Dios. Digamos que los ángeles tienen fundamentalmente tres funciones. La primera es adorar a Dios. Adoran a Dios y con esto nos dan ejemplo de la importancia que tiene adorar a Dios. Por otro lado, los ángeles son mensajeros y nos traen mensajes. El mensaje de San Miguel principal es ¿quién como Dios? Nadie como Dios. Nor jangoiko abezela, inorrez jangoiko abezela. Y en tercer lugar, los ángeles también nos protegen, son protectores. Por eso le pedimos todos los años a San Miguel que cuide nuestro pueblo. Encantarse de un corte Euskal Herria. Le pedimos que nos cuide de todo mal, de todo peligro, de todo aquello que hace daño, que nos mantenga en paz, que nos mantenga en prosperidad, que nos mantenga en amistad y, sobre todo, que nos mantenga en la fe de Jesús. Gure otoi zapalekin eskaintzen dizugu jaunak gorespen opari hau. Onak ezazua ingeruek zure aintzaren aurrera eramanik, eta egizu guretzat sakramentu salbagarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzer nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidu betiereko horri. Eta zure onditasunak gorestea, zure aingeruak eta goi aingeruak ospatzean. Beroiei ematen diegun ospeak zu goresten zaitu jauna.
eta hoiei aitortzen diegun edertasunak zu neurrigabekoa zerala erakusten digu. Eta izate guztia baino goragokoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez du aingeruen taldeak zure santutasuna goresten. Eta haiekin batera guk ere pozik adoratzen zaitugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zero kanta ederrena, santua santu, santua zera, janoiko gure jaunonena. Zeru eta lurrak goresten duten, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru horietan, osana da goraipena, bereikatua orain da beti guregana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizki zua da, hogeita doa hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikola, hogei hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalon berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizure hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziak ogia eta salbagunaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun zora Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta erizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkidu arren guk guztiok betiko bizitzen itxilezagun jangoikoaren ama Maria Doaksuarekin, San Jose bere senarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide gizaldiren santuekin haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan zuri aita jangoikoa guztitun horri Espiritu Santuarekin batean osko gaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz bildu gabe esan dezagun. Gure ira zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure errekoa, egit beti zure naia zeroa bezala gurean ere, emain guztu gaur egunotako horia, bakatu gure zorrak, guk ere gure zorunei markatzen diogun zero, eta ez gutentalean atera gaitzazu, jauna gaitzuzti, eta dik emain guztu pakea dut egunotan. Zure errukiari eskatutik garbi bizi gaitezen eta estuagoetan sendo, beti prostorioan itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea
noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, bada apostolei bakea uzten dizuet, ere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea ekarri. Jangoiko lotxa, Una hemen jangoiko lotxa, munduko pekatuak entzituen azoriotsuak jaunaren baina egin dezagun otoituz. Hartu dugun, Eukaristia honek jauna indar berri gaitzala, eta zure ingeruak zenderri ditugula, aurrera egin dezagula gure salbameneko bidean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mundi
Santa Trinitas unus Deus.